berriz maite dugulako edo duran aldea maite dugulako taldetik sortu den ese, dinamika bat da. Baita ere montatu gero probaleko arrorako erakusketa bat, pues, jendeari urbiltzeko zaborraren kudeaketaren inguruko problematika. Zabaren pizkat ero sartu dut, eta uste dugu interesgarria dela pizkat analizatzea. Eta orduan gaudu orain pizkat fase informatibo batean. Bueno, dena da, bizute, ondakinen arazoa larri bat dela. Zergatik, ba, ikera ere sortzen delako. Gaurko gizarte honek, gizarte konzimusten honek, bultzatze gaitu, ba, gauzak erosi eta erosi india. Eta azkar baten behin erabilita botatzea, ez? Eta ondakinak, ba, kriston pile sortzen ditugu. Azken finen, zaborra, izkutatzen duen garaienan, nola batke, arazo bat, arazo alarri hartzen ari gea. Jendea ez da konstiente daun arazoekin, ikustez badu ez da kontuatzen. Eozin gauza botata ere, urruguneako desagertu adin bada, ba, askontzako desagertu da arazo da, nahi zintakilo, ikusi horren atzen zer dagoen, ez? Bolun gutzako, zaborraren arazoari, iriondakin arazoari, behar badin badiu, nahi eta nahi ez gaikako bizketa da bultzatu behar. Naiz eta ondakinen euniko laro eta marra bizikla gari izan, ba, ia euniko laro eia, etxetan sortzen dugun euniko laro eia, aigea, dana batea biltzen eta zulo batea botatzen. Orduan, bizikratzea masinizatu nahi balen badeu, ez dauk beste aukerari, organikoari heldu barra dakau, organikoa biziklatzeko gaitan bildu barra dago, ez dago beste aukerari. Beste batzuk, diputazioa, Gipuzkoan behintzat diputazioa, konsorzioak eta beste ereduak duketatzen duguenak, haien helburua arrauste planta egitea da. Haien helburua da orain bezala egoera mantentzea, gehiengoan nahaztuta biltzen jarraitzea, hori baita arrauste plantak behar duen elikagaia. Arrauste plantak organikoa behar du, organikoa aterako tonak aportatzen dituena. Eta geho, beste material bizikagarria, bai papera, bai ontzi harinak, eta bai egurra, eta olakoak behar ditu, organikoa errealizateko. Konbustible bezala behar ditu bizikagarria dien ondakinen beste atalak ere. Hori, etxeko lanak ondo ingo hain uzke, eta hori, atesateko baten bidez, bakoitze bere lekua emango hain uze, errefusa egingo litzeke oso organiko kokuru txikiekin, ba, pisoialak, pañalak eta damakitena, eta geokalea garbiketan eta horbela edo sozerola biltzen dena bakarri izango litzeke, eta ez luke arazoik emango oaingo zabotegitan dazkagun arazoik ez liuke emango. Azken fine, zabortegietan arazo bat gendun lokalki ba, usaila eta biogasabeak metanoak eta botatzen duna inguruko jendea nola batxe nozitu dizun errauste planta askoze ere egun zabalo gartzen du 15-20 kilometroan aireak kutsatzen da eta horrekin lurra, ura eta gainantzekoak kutsatzen dira. Errauste planta defendatzen dutenak, askotan esaten dute, ba, bueno, energia dela berreskuratu nahi dena, baina demostratuta do biziklatze prozesuan askoz energi gehiago berreskuratzen dela. Eta erreaz bakarri energia pur bat bakarri lortzen dela berreskuratzea, ez? Atasatikoakin, kendu egiten dira edukontzia, egun batean, behirana bakarri gatuko ditzeke, eta hasten dira atal ez atal egun bakoitzean atal bat bilduz, ez? Lego sistemarekin zaborra anonimoa zen, eozin egozin gauza botatzezun eta akabo. Honekin ez, oengo sistemarekin, famili bakoitza daka bere lekua, eta utzi bada dagokion lekun, bere lekua. Hori, portale aldamenen daka, orduan, ondoen nahi duna, errespetitzen. Pero esto de las cosas así que echamos con la huerta y tal,
Eso se ha hecho siempre. ¿Y cuándo, se ha empezado a echar? Hace 4 días. 4 días. A nivel agrícola, 4 días. Que los campos se han cultivado desde hace miles de años. Miles de años. Pues ya hay un lavado de cerebro tal que admitimos eso. Y ese mismo lavado de cerebro, el mismo, está ocurriendo con nuestros residuos. El mismo. O sea, te dicen, no, no. La única solución es una incineradora. Y lo aceptas. Lo aceptas, sin cuestionarlo. Porque claro, está muy bien vendido. Está muy bien vendido. Te dicen, mira, yo cojo los residuos, los someto aquí a la acción del fuego y el fuego lo limpia todo. Vale. Este es el compost doméstico, una maduración de 7 meses. Ajá. Y aquí hay absolutamente cualquier tipo de residuo orgánico que te puedas imaginar. ¿Eh? Este es el mismo una vez tamizado. Para según qué usos, por ejemplo un semillero, puede ser importante. Y este es un compost hecho con lombrices, lombricompost. La maduración es más rápida, es más mineral y esto se llama sacar. Ya reciclado como combustible o no, o es un bulo o no se puede probar.